ikasleak tresna ezin hobea dute eguneroko berri horiek jarraipena egiteko, baita iritzi mailan ere diren hainbat artikulu bileren iritziak jakiteko. Itzan kolaboratzeak, Loretopetik idazteak niri eskaini didana egunkariak berak, hitzak berak, Euskaldunon Donostiako komunitateari berdina eskaintzen baldin badio, Irutxuloko hitza soberaz gelditu daitekela. Asko gustatzen zait Irutxulo ere bai papera, baina beti aukera gutxixo daukat irakurtzeko, eta Facebookean egun ere ikusten dut egia esan. Eta kontzertuak, agenda, zozketak eta hori asko segitzen ditut, atsegin dut. Euskal Frentxari bultza egon barza jo eta bunkarra unean bultza egiten dugun bezala, bat denan bultza eta gura Irutxuloko hitzari. Pasaitu momentu txarrak, bai udaletxeak laguntzarik ez, eta hitza beti hor, notizik ematen, eta gitara bateatzen utzetik urtea. Momentu horiak etorri dianean ebai segi urte iguan, igual. Eta, bueno, espero dugu jarraiteko dutela berrez hor. Zenbaitek esaten ziaten, ba, jo, pixkat eroa ginela, ez, ba, euskera hutxean aldizkari bat ateratzeagatik, ez, horrek ez zeukala etorkizunik, eta ez zegoela merkaturik hortako. Eta zailtasun, aldizkari horrek aurrera egin zuen, izan du bilakaera gaur arte. Importantea da, euskararen aldeko prentsa sustatzea. Hortarako, zuhurrak izerrituko ditugu, Sermantxo, Irutxuloko hitzaren alde. Dudarri gabe. Inolako dudarri gabe. Hori da. Hitzak gu behar gaitu, baina guk hitza behar dugu. Egunerokoa, gertuagotik sentitzen laguntzen dit, orduan behar beharrezkoa dut. Hitzarekin gosaltzea eta egun horretarako notiziak eta agendak ezagutzea. Teilatu peberean elkarbizitza atsegina izan dugu 10 urtez eta espero dugu gutxienez beste hainbeste itokinak itokin egingo ditugula. Erabilgarria iruditu zait hiriko kontuak kontatzen dituela gainera euskara erresean eta erakargarrian. Gertutasun bat izan dutelako beti eta horrek albideratu izan duelako elkarren arteko elkarlan bat aurrera eraman alizatea. Euskarak bizi eta komunikatu nahi dugulako jarrai dezagun beste 10 urtez lanean. Zorionak Irutxuloko hitza! Beste 10 urte gehiago baietz, Irutxuloko hitzari zorionak, beste 20 urte gehiago baietz, jaun erratiari ere, zorionak. Gora hitza! Bueno, ez utzi, sudurrak izarditzari, ez da Irutxuloko hitzako arpide duen izateri! Kri! Epa, kri, kri! Zorionak hitza? Baiet beste 10! Zorionak! Beste 10 baiet! Beste 10 urte baiet, zorionak Irutxuloko hitza. Beste 10 urte baiet, ez. Beste 10 urte, seguru baiet. Zorionak Irutxuloko hitza, eta beste 10 urte baietz. Zorionak Irutxuloko hitzari, beste 10 urte baietz!